Zati honetan, pixka bat nik gehiago hitz egingo dut hizkuntzaren egoerari buruz, baino alde kualitatiboagoatik, ez? 3 elementu ekarri ditugu, gizarte zientzietan eta antropologian askotan ere 3 elementu hauek aztertzen dira hizkuntzaren bizi berritzea den informazio edo egoera aztertzeko, hizkuntza ideologiak, hizkuntza bizipenak eta hizkuntza praktikak, eta gaurko zenbakia 7koa da, nik ere bakoitzetik 7 ondorio ekarri ditut. Ondorio horiek hainbat ikerketak utzitako ondorien aukeraketa bada, eta ikerketa horien ezaugarriak besterik gabe kokatzeko, batetik soziolinguistika klusterraren eskutik egindako ikerketa dira, bertan parte hartu dute, guztiontzat ezaguna diren Jone Miren Hernández, Jaime Altuna, Jaimeren tesiko hainbat ondorio aztertzen dira hemen, Josu Ozaita, Ainara Santamaria, Inigo Beitia eta ni neu, eta guztiek izan dute, nagusiki erabili diren teknikak, behaketak eta elkarrizketak, beste teknika batzuk ere erabili dira, baina nagusiko horiek dira, eta bai testu ingurua litzateke EAEko gazteak eta haur txikiak dituzten gurasoekin ere beste proiektu bat eginda, eta ondorio horiek ere batzuk behintzat ekarri ditugu. Ikerketa horiek egoera edo errealitate soziokultural ezberdina duten herrietan egin dira, eta tamainan aldetik, badegu legutio bat, 2000 biztanletik, eta gero Bilbo ere, Euskal Herriak duen hirigune handiena ere, horko 2 barruti ere aztertu dira, eta erreferentzi modura Euskaldunen kopuruari dagokionez, hor ere tartea da, Euskaldunen kopurua 130ko udalerria ditugu, eta 170. Bitarte horretako herritarren gazte eta haur txikiak dituzten gurasoen ahots batzuk ekarri ditugu, eta hori da aztertu duguna. Ikerketa horietatik, egin genuen halako buru mapa bat, eta besterik gabe irudi honekin 2 ideia eman nahi nituen. Lehen esandakoa, bai ideologiak, bai praktikak eta bai bizipenen inguruan bakoitzaren 7 ondorio azalduko dira, baina esan ondorio hauek ez dira bloketan zurrun sartzeko, batzuetan ondorio batzuk eragina, bakoitzaren hiztunaren esperientziarekin eragina izango du, edo lotura izango du, eta baita bizipenekin ere, ez? Baina, hori esan da, elementu, zerbait esatearren, hizkuntza ideologi praktika bizipenak 3 elementu horiek banak aztertuko ditugu. Hizkuntza ideologiei dagokionez, hizkuntza ideologiak esaten dugunean hizkuntzei edo hizkerei buruz pertsonak dituzten ideiak, pertzepzioak edo egiten dituzten balorazioez ari gera. Lehenengo ondorioa litzateke, orokorrean gaztei hizkuntzaren inguruko gaiez galdetu diegunean hizkuntza egoerari buruz, edo plangintza zein da zure iritzia, edo hizkuntza politikari buruz, diskurso oso ahulak topatu dira, ez dago oro har diskurtso hausnartu edo elaboraturik, eta horren faltan, gure informatzaile asko gazte hauen diskursoa osatzen da aurre iritzietatik, ez? Euskara zaila da, hizkuntza ohiturak aldatzea ezinezkoa da, edo betiko matraka ere, mediku onak, mediku txarra, euskalduna, horrelako iritziak ere, harrigarriki jaso ditugu oraindik ere, ez? Bestalde, Garikoitzek aipatu du, sokatira horretan ere, zerk tiratzen duen euskararen alde, eta gazteek ere euskara identifikatzen dute hain zuzen eskola eta familiarekin. Eta hain zuzen espazio hauek oso gazteen kulturatik oso kanpo geratzen dira, aldiz kalea, espazio publikoa beraientzat erakargarria den espazio hori gaztelerarekin lotzen dute.
Laugarren ideia, ideologietan ere jaso dugu, pixka bat, euskararen aldeko ekimenetan, euskaraldia, kilometroak, korrika, eta halako ekimenetan, ikusten zen itxurakeriaren zantzuak, berak aipatzen dituzten kontzeptuak dia postureo handia dago, hori ere jaso da, ez? Eta esplizituki hitzoiek erabiliz. Diskursoetan ere jaso dugu euskaraz egin beharraren zama, gaztek askotan sentitzen direla helduengandik nolabait interpelatuta euskaraz egiten ez dutelako, edo egiten badute, gaizki egiten dutelako, nolabait sentitzen dute kontu eske bat badagola hor, eta erruduntasun sentipena ere atzeman dugu sarritan. Diskurtsoi dagokionez, bi diskurtso mota, laburbildu genezake bi diskurtso tipoetan, ez? Bata euskararen aldeko errepresentazioak deiturikoa, nolabait euskara biziberritzea bultzatzen duten ideiak, eta horra agertzen da zaurgarritasuna eta nortasuna kontzeptu horiekin lotzen den diskursoa da. Zaurgarritasuna euskara gutxitutako hizkuntza da, edo gure ardura da hizkuntza geroratzea eta mantentzea, diskurso hori jaso dugu, eta nortasunaren aldetik nolabait gutasuna edo nortasun kolektiboaren funtsezko elementu bezala ikusten da euskara. Aipu pare bat, pixkat ideia euskararen aldeko ideologia hauetan, izan daitezke, adibidez, hau ez, gazte batek zioena, hau hizkuntza txikia da, hizkuntza zaindu behar duguna da, denon artean, edo nire ustez, hizkuntzaren motivazioa barru-barrutik eta bihotzetik atera egin behar da, maite behar duzu hizkuntza eta horren inguruko mundua eta hori ez badago, zaila da mantentzea. Holako diskursoa jaso ditugu eta beste blokean dauzkagu liberalismo linguistikoaren aldeko ideiak. Nolabait, hizkuntza praktika parekatzen da merkatu librearen ideiarekin, hau da, elebakartasunarekin, denek dakigu euskeraz, edo frantsesez, komunikazioa eta baita ekonomiaren izenean ere zergatik egin euskeraz, ez? Edo hizkuntzaren individualizazioarekin ere lortutako liberalismo linguistikoa deitu izan zaiona ere jaso dugu, nolabait askatasun individualaren aldarria. Nik egingo dut nahi deten hizkuntzan, eta Deustoko gurasonek ere esaten ziguna, ez? Euskararena ikusten dut garrantzitsua, baina nahi dut be, seme-alaba ez ari da, nahi dut be bai transmititu, hori, irtetzen bazaio semeari, kasu honetan erderaz, erderaz. Bi mota horiek nolabait jaso ditugu ideologia horiek gure ikerketetan, eta esan behar da kontrako ideologiarik ez dugula topatu, egongo da, baina nolabait diskurso beligerante kontrakorik gure ikerketetan ez dugu jaso. Bigarren blokea hizkuntza praktikena da, eta hemen ere beste 7 ondorio ekarri ditugu. Batetik, nabarmentzekoa da, gazteentzat eta gazteak edo nerabeak inguruan ditugunok badakigu laguntaldeak sekulako garrantzia du beraien hizkuntza sozializazioan oro har eta hizkuntza sozializazioan ere bai. Familia baino gehiago, beraien hitzetan esaten duten, nire laguntaldean ere kuadrilla da benetako familia, zentzu hortan, lagunkidek duten gaitasuna, ohiturak edo jarrerak, garrantzi edo asko baldintzatuko du bere hizkuntza portaera hori. Lagun artean ez da esplizitatzen, ez da hitz egiten hizkuntza gaiei buruz, oso gutxitan, eta gutxiago, kuadrilan edo taldean izango duten hizkuntza praktikari buruz. Oro har, hori, ez dago portaera hausnartu edo adosturik apenas topatu ditugu, baino gutxi. Eta beraz, hizkuntza praktikei buruz galdetu diegunean,
ez dugu autokontzienterik topatu oro har. Euskaraz edo gaztelaniaz egiten dutela askok diote, aurrean duten pertsonen ohituren eta jarreraren arabera, horren arabera. Ikusi dugu gainera, gazte asko oso trebeak direla, tentsioa edo somatzen badute tentsio riskina egiten, eta hizkuntza aldatzen, parean duten solaskidearen arabera. Eta horrela askotan, eguneroko jarduna hola izaten da, ez? Orain euskaraz, orain erderaz edo frantsesez, kasu honetan, hegoaldean egindako ikerketak dira, eta horrela egunerokoa da euskararekin konektatu eta deskonektatu, esaten genuen guk, ez? Edo biak nahastuz, ere. Ze praktika elkarrizketa berean bi hizkuntzak nahastea, hizkuntza alternantzia deitu dioguna da, hedatzen ari den praktika dela ikusi dugu. Eta praktika honetan arrazoi ezberdinak egon daitezke. Izan daiteke gaitasun falta, euskaraz hitz egiteko gaitasun falta, baina eremu euskaldunagoetan ere autoestetiko bat ere izan daiteke hizkuntza alternantzia hau erabiltzea edo praktika hau egitea. Beste ondorio bat, 5. kasu honetan, praktikei buruz ikusi dugu askotan euskararen erabilera ekimen edo egun zehatzen balio simbolikoarekin lotzen dela, ez? Askok aipatu digute, euskaraz egiten dugu Santo Tomaseetan, edo trikipoteuan, edo bertsosaioetan. Holako oso egun eta festa edo ekimen zehaz batzuekin lotuta. Testuinguru batzuetan, praktikei buruz, ikusi dugu, beraien iritzietan, beraiek emandako aipuetan edo testigantzetan, euskara erabiltzen duena markatuta gelditzen da, ez da naturala, hori aipatu da, eta horri buruz gero amaieran hitz egingo dut. Ikusi dugu, hizkuntza praktiketan, eta hau ikerketa kuantitatiboetan ere ikusi da eta ondorio hau zabaldu da, emakumezkoek gehiago konektatu dutela euskararekin, neskek mutilek baino gehiago hitz egiten dute, hori ikusi dugu kale neurketetan, baina kale neurketetan izan ezik behaketak ere egiten dira, beste espazio batzutan, eskolaz kanpoko jardueretan, egiten da ikastetxetako patioetan, unibertsitateko fakultate batzuetan egiten da, eta oro har, gure datuetan, ikusten da emakumezkoek neskek, mutilek, baino gehiago hitz egiten dutela, hori ere horrazko dago esateko, eta ez erabilera datuetan bakarrik, euskararen aldeko ekimenetan ere ikusi dugu, euskaraldiko izen emateak, mintzalagun programak, neskek parte hartze eta praktika handiagoa dutela mutilek baino. 3. blokea hizkuntza bizipenena da, eta hor hizkuntza bizipenen aztertzearen egokitasuna edo pertinentzia azpimarratzeko, besterik gabe aipatu, belgikar soziolinguista Jan Blomarrek esaten zuen, hizkuntza hautua edo norberan mintza jarduna faktore linguistikoak ez ezik, hiztunek bere bizitzan zehar metatzen duen bizi esperientziak, hau da, bizipenak ere baldintzatzen dula mintza jardun hori, ez? Eta hortik, ekarri nahi izan ditugu gure informatzaileek ze bizipen dituzte, eta 7 ondorio hemen ere. Garik aipatu du, erabilerez hitz egin beharko genuke, eta hemen ere, lehenengo ondorioan hori azpimarratu nahi da, ez? Gazteen sozializazio prozesuan hasteko, euskara, gaztelerak, frantsesak, inglesek presentzia handia dute. Musika hizkuntza askotan entzungo dute, sare sozialetan batzuetan edo batzuekin euskaraz arituko dira, besteekin gazteleraz edo frantsesez edo inglesez. Etxean behar bada euskaraz egingo dute senideekin,
baina lekukotza gehienek bazuten familiarteko bat, aitona edo amona euskara ez dakina, beraz, euskara utxutxean ere ez da egingo familia hortan. Eta kontuan hartu behar da, bizipenen ikuspegitik, aniztasun horretan hazi eta hezi direla gure gazteak, ez? Bigarren ondorioa, lehen aipatu da, lagunartea oso garrantzitsua da bizi, aro honetan, o gaztaroan da nerabezaroan, eta lagunartean aldarte ezberdinetan aritzeko, humorez edo txisparekin edo amorruz edo halako aldarteak adierazteko euskeraz baliabide linguistiko eraginkorren falta nabarmentzen dutela aipatu digute. Hirugarren ondorioa litzateke hizkuntza mudantzena, hizkuntza aldaketa litzateke. Eta ikusi da, badirela momentu potentzial handiko momentuak, bata unibertsitatera juten direnean, eta baita guraso direnean. Hizkuntza gutxiagotuetako beste ikerketa batzutan, Katalunian ere hau ere agertu da, unibertsitatea bada momentu bat, non zuk lagun berriak egiten dituzun, kontzientzia piste badago, kasu batzuetan, jakina, hizkuntzarekiko, eta hor, lagun berriak bilatzerakoan ere faktore bat izan daiteke hizkuntza. Orduan ikusi dugu, gure lekukoen artean ere mudantza batzuk egin dutela unibertsitate garai honetan. Eta gauza bera, guraso direnean. Guraso izatean, segurazki orduan planteatzen duzu, ze familia hizkuntza izan nahi dut, o ze hizkuntzatan hitz egin nahi den ere seme-alabekin. Eta hor momentu hortan ere, badira askok muda egin dutenak, aldaketa egin dutenak. Aldaketa egitea ere ez da txuri beltzeko gauza bat, gauza dinamikoa da, batzutan prozesua aurrera atzerakoa izaten da, baina badago aldaketa bat neurri batean edo bestean. Egon daiteke, ez guztietan, baina egon daiteke. Bestalde, hiztunei galdetu diegu, galdetu baina hemen teknika ezberdin bat erabili genuen, beraien egunerokoan hizkuntzarekin zuten harremana, zer nolakoa nola sentitzen ziren, eta horrela bidaltzen zituzten informatzaileak WhatsApp bidez audio bat edo mezu bat, eta euskara nola bizi duten deskribatzerakoan, jasotako testigantzekin egin ditugu nolabaiteko 3 hiztun tipo ideal edo, nolabait, simplifikatuz 3 mota, 3 hiztun mota. 3 gazte profil izan daitezke, aztertu beharko litzateke gehiago. Lehenengoa da, euskararekin lotura sendoa intimoa edo duen gaztea, bere identitatearekin, oso bat eginda dagoenean hizkuntza. Bigarren profila litzateke, euskararekin lotura ez du hain estua, egoera eta gunearen arabera, baina hizkuntza sentitzen du komunidade baten parte edo gu baten parte bezala. Eta hirugarren gazte profila edo hiztun mota izango litzateke, oraindik ere urrunago, euskara hor dago, nire harreman eta arau sozialen baitan, hitz egingo dut edo ez, egoerak, harremanak, hor sarean dago, nire harreman sareetan, eta arauak eskatzen badu, egingo dut eskolan, egingo dut beste eremu formalean bai, informalean ez, hortxe, eta kasu honetan gazte hauei nekeza egiten zai euskaraz egitea. Eta bukatzeko, juntzek. Hizkuntza jokaeren naturalizazioa. Bizipenetan, labur nabarmendu nahiko nuke askotan hizkuntza jokaerak naturalizatu egiten direla. Lehen aipatu dugun aurreiritzi horiekin ere lotuta dago naturalizazio honen ondorioa, eta naturalizazioak dakar besteak beste hainbat baieztapen asumitzea
eta ez kuestionatzea. Esate baterako, askok, hizkuntza herri batzuekin lotzen dute, Zumaian euskaraz egiten da. Pasaian ez da euskaraz egiten, Zornotzan ere ez. Berez gertatzen den zerbait balitz bezala, estrukturala balitz bezala, ez? Ez da planteatzen zer gertatu den Pasaian edo Zornotzan euskarak Zumaian baino presentzia gutxiago edukitzeko. Eta ez da agerian jartzen ere, beraientzat erraldunak diren herri hauetan ere, egon daitezke espazioak non euskarak presentzia baduen eta hori sustatzeko herri ekimen ahaltsu badagoen. Ez da oroar, ez da planteatzen. Eta naturalizazioaren beste adibide garbi bada jaso dugun baieztapena gazteek gaztelaniaz egiten dugu natural. Nik gaztelaniaz egiten dut natural, hori da normalena. Eta hori denez normalena, zergatik ezer kuestionatu, ez? Garrantzitsua iruditzen zaigu, etorkizunari begira, kontuan hartzea naturalizazio horrek gutxienez, bi ondorio baditula. Batetik, inertzia indartzen du, eta jakina inertziak lehen Garikoitzek esaten zuen sokatiraren metafora horrekin hizkuntza hegemonikoaren alde egingo du kasu gehienetan, eta bestetik ez du laguntzen biziberritze prozesu honetan gaztek paper aktibo bat har dezaten. Hoxe.